Bueno, lehenik eta behin argitu nahi dugu Euskal Herria Bilduk ahalbidetu zuela Pedro Sánchez gobernura iristea eta Espainiako eskuina gobernutik kanporatzea higiene demokratikoagatik, arduraz jokatu nahi zuelako eta trukean ezer lortu gabe. Modu berean aritu zen aurrez Marotok agindu etzezan Gasteizen edo akordio bat ahalbidetuz Nafarroan aldaketaren alde eta horrela jokatzeko asmo sendoa dauka Euskal Herria Bilduk. Beraz, aztertuko dugu, tentuz aztertuko dugu, aurkeztu zaigun proiektua, oraindik xetasun batzuk eman dira, astelenean gehiago jakingo dugu horretaz, azterketa egingo dugu, baina zalantzarik ez dago testu ingurua eta egoera politikoaren azterketa ere egingo dugula testuaren azterketarekin batera. Eta esaneten gatoz aspaldi hontan, eta inorri etzaio berria egingo, adieraztea noski kezkatuta gaudela Espainian ematen ari den kontestu politikoarekin. Lehenagotik ere, eta orain nahi baldin badareagotu delako, eskubiaren asmoa eta proiektu sendoa involuzio antidemokratikorako eta arrisku hori ere hor dago eta aintzat hartu beharko dugu. Gure iparra beti da Euskal Herritarren eskubide bai sozialak eta bai nazionalak defendatzea, horretan arituko gara, baita ere gai honen azterketari dagokionez, eta gobernuak jakin behar du gure borondatea osoa dela hizketarako, hitz egiteko pres gaudela, beti egon garela gobernura Pedro Sánchez iritsi zenetik, baina ezin duela egoera honen kezkaren ondorioz, beraiek ere kezka bera dutelako, ezin dutela txeke zuririk eskatu, zerbait nahi baldin badute gurekin hitz egin beharko dutela, eta guk egin dezakeguna da gure prestutasun osoa agerian utzi, garbi adierazi, hitz egiteko nahi denean eta nahi denari buruz.